Bian eta lehen taldetan. Bai, azkenean, beti, normalien beti uki dugu osasun ona, klubien, beti kantera topera ibili gara, baina urten petxetan dut, beste urte batzuetan baino gazte gehiago dekogula. Talde batzuetan duplikatu behar izan dugu taldiek, adibidez sub-16etan bi talde dekoguz. Azkenean 50 gazte inguru dekoguz eta azkenean konbokatoria hain handizek egitzea gaztiek galtzie da. Orduan, naiz eta presupuestoaren txat puta bat den, entre comillas, porque azkenean diru gehiago kosteten deu, egin beharreko gauzek direz, eta egia esan oso posi, porque azkenean, gauzak aurrera doiez, eta lortzen goiez, rugbia purtsuet modan eukitxe gure municipioan. Eta garrantzitsuenak etxorrubi taldearen txat, arrobia izatea da, arrobia eukitzea. Nik bezango garrantzitsua beti da dana, porque azkenean nik dana euki behar da ekilibro bat, zeren gu hemen hau dana itzen gu bebai, klub deportibo bagara, eta itzen gu bebai rugbian aritzeko, eta beste talde batzuekin konpetidu itzeko, eta konpetidu itzea gustatzen jaku asko. Baina egize da, guretzako garrantzitsuenak etxeko egaz konpetitu ditzea dela. Orduen, konpetizio horietan, etxeko egaz ibiltzeko, arrobian kristolako lan nahi da. Azkenean, betikoa da, siembra recoges, holantxe da. Orduan, hori itzen gu, arrobian indar eta esfortzu asko ipini, gero goien, frutu horiek batzeko. Eta oso pozik gauz. Eta gorenengo taldeak, zeintzuk dira helburuak denboraldi honetarako? Nire beti izaten dut, goiz dala, eta ez guztetan beti hori topiko horiek ipintzea, igo edo ez dakizer. Egizera bitaldiek forte dauzela, bloke potentiak dekoguz, osasuntxu gauz, gogo gauz, baina beste variable batzu sartzen direz beste taldiek zelan dauzen bebai, lezinoak zelan izango direz bai, porque azkenean gauzak bilabete barru igual alasko aldatu daitezke, baina a priori, kompetizioan ondo ibiltzeko gauz bai maskulinoetan bai femeninoan. Orduan, bai mutiek eta bai neskak prest dauz, dana dekogu prest, dana lanak egin dekoguz, orduan geratzen da, disfrutetxie eta gero, noraino heltzen garen, kompetizio puntu hori beti sartunde, klaro. Guretzako, esan dudanez, garrantzitsu da, konpetitu itxia, eta hori etxen gauz. Ni pentseten dut, goiko postuetan geratuko garela, baina onden esan dudanez goiz da aurre kontu guzti hori ikusteko.